Jon umezurtza da eta oso gaizki tratatzen dute umezurtegian. Egun batean, Mirka eta Zopixek Jon ezagutzen dute. Mirkak hasieran Jon hil nahi zuen, baina azkenean Jonek Mirkari laguntzen dio. Mirkaren arbasoen bila joaten dira, baina lehenago zerbait gertatzen da, zer? Biak abentura bila doaz Zopix robot jakintxuarekin eta irla bat aurkitzen dute. Zer gertatuko ote da? Ordenagailuarekin arazoak izan dituzte, eta extralurtar arraroak ezagutuko dituzte. Nolakoak izango dira? Zer gertatuko zaie beraiekin?